Bueno, urteak generamazkin zerbait egin nahian, investigazio proiektu bat sortu nahian, baina ez genekin oso ondo nondik hasi. Eta, 2020 urtean ikusi genuen arteria femoralaren pseudoaneurisma kasu batzuk eman zirela ospitaleko neurologiako plantan. Eta, komplikazio hau da prozedimendu endobaskularren posible komplikazio bat. Eta hau bakarrik sendatu daiteke edo batzutan gehiago komplikatu eta pazientearen heriotza eraman. Orduan, ikusi genuen ekografia baten bidez eta inglearen analisi edo behaketa sakonago baten bidez, agian garaiz detektatu genitzazkela komplikazio hauek. Orduan, hasi ginen ikerketa prozesu honekin, baina horrekin batera, azken 5 urteetan emandako pseudoaneurisma kasuak ere aztertu genituen ikusteko nola eragiten zuen. Horrela, saiatu nahi genuen implantatzen protokolo bat inglearen behaketarena komplikazio hauek garaiz detektatzeko. Eta guzti honekin nahi genuen lortu zen pazientearentzako segurtasun handiago bat praktika klinikoan eta gainera guretzako hobetuko genuen jakintza. Alde batetik prozesu guzti honek ekarri diguna izan da ezagutza. Investigazioaren mundura gerturatu gera eta proiektu bat sortzen ikasi dugu zerotik. Gainera, patologia honen inguruko ezagutza handitu dugu praktika klinikoa hobetu ahal izateko. Eta bestalde, investigazioaren munduan hasi gera, gaur egun erizaintza mailan geroz eta investigazio proiektu gehiago daude, baina egia da orain arte medikuen kontuaz dela, eta hemen sartzeak pixkatola indarra eman digu maila honetan erizaintza evoluzionatzen joateko. Eta komentatu nahi dugu medikuen, neurologiako zerbitzuko medikuen laguntza handia jaso dugula eta hori bai eskartu nahiko genieke beraiei. Baina beste aldetik lan asko suposatu du, lan ordutegitatik kanpo lan egin behar izan dugu eta ez dugu dirurik jaso edo guzti honengatik. Orduan, sakrifizio asko eskatzen du, ze gero bizitza pertsonalarekin ere konpaginatzea zaila da hainbeste ordu sartzeko. Baina egia da guzti hau konpentsatua geratzen dela pixkat zure lana rekonozitzen dizutenean. Eta rekonozimendu hau jaso dugu sedenek eman dizkigun hainbat sariren bidez. Eta sarien artean 2020an eta 2022an jaso genuen poster honenaren saria eta 2022an komunikazio oral honenaren saria ere jaso genuen. Eta iaz ere bai 2022an jaso genuen komite zientifikoaren lehen saria, horrek lagundu zigula gure lana beraien revistan publikatzen. Egia esan oso baliagarria egin zaigu eta Donostiko neurologia eta iktus unidadeko plantan ezarri dugu protokolo hau. Oraingoz bakarrik proiektuan parte hartu dugun 4 erizainek eramaten dugu aurrera. Alde batetik, lehenengo ikerketaren emaitzak analizatzen bukatu nahi dugu eta publikatzen saiatu. Eta gero bestalde, ospitaleko plantako erizain guztiei zabaldu nahi diegu ezagutza hau denen artean aurrera eraman ahal izateko protokoloa eta sistematikoki eramateko aurrera. Eta bestalde, saiatzen ari gera estudio multizentriko bat egiten, horrek esan nahi du estatu mailako beste ospitale batzutan saiatu nahi dugula implantatzen protokolo hau. Azkenean interesa handia azaldu dute proiektu honetan eta ezagutza zabaldu nahi dugu beste ospitalen artean.